Gaur lehenengo kontzertu handia daukagu. Bai, Iruñen gaude eta orain zer egin behar dugu luken. Orain entxeatzera goaz. Ikusi nahi duzue? Hala, pasen. Beiraze handia. Dani txiki txiki. Hau ez da heldu lekua. Hau da, heldu lekua. M bat? Nor daka M bat? Hau da, Aste harrera Iruñean mila esker. Gora!